Arratsalde on danori. Hasiko gara, lehengo egunean utzi genuen lekutikan. Orduan, guk mundu mailan, beti esaten egia, mundu mailako ikuspegi bat lortu nahi dugu. Mundu mailan osasunaren egoera pixkat ulertu nahi bagenu, eta mundu mailako testuinguru hortan gu nun gauden, ze galderetatik hasiko ginateke. Nondik helduko genioke gaiari. Lehenengoa bizitxaropena. Gehiago, zer? Ze beste gauza pentsatuko genuke. Adibidez, hasi ginke pentsatzen, bizi itxaropena luzatzeak zerk laguntzen du. Norrotek esan dezake, zenbat eta ospital gehiago, pentsatu lehik igual, bizi itxaropen hobea. Ze beste gauza, ospitalak, ze beste gauza. Elikadura, elikaduran, ze begiratuko genuke igual elikaduran. Ezagutza, elikadura ezagutza. Datuak biltzeko zaila izango da. Behiratu, gauza bat, mundua ulertu nahi dugunean, alde batetik egin litezken enkuestak, jendeak zer esaten du. Eta bestetik egin liteke, behiratu jendeak zer iten du. Ezagutzen alegoke hor erdian non baten. Orduan, saiatu nahi dugu jendeak nola jaten duen, zerri begira, praktikan ze iten duen, ze betu genezake. Igual herri baten zema jendeak gosia pasatzen duen. Zagutzen lehenengo puntu bat igual behitzea, herri bateko biztanlerian zenbar den gosia pasatzen duen jendia. Beste alde batetik bez, badaukagu datu ere herrialdeko urtero, bataz beste zenbat kaloria jaten ditun biztanle bakotxak. Hori izan litek igual beste datu bat, konparatzeko, interesantea. Elikaduran aldetikan. Ze beste gauza pentsatu genezake osasun o bizi luzea edukitzen laguntzen duela. Nola behiratuko genuke hori? Buruko lenguan ere atera zen, buruko ezinen hor badaude dato batzu. Aber lortzen dugun jartzea. Ze beste gauza? Txertatzekoa. Txertatzekoak ez dituteka bere. Aztu inzitzaidan gaurko ekartzea, egia da begiratzen zailak diala, zerati dauden datuak dia, badaude datuak, baina da, herrialde baten, zenbat jende dagoen, polioakin txertatuta, gaztanakin txertatuta, ez dago datu bat esateko txertaketen kobertura edo, da, txerto bakotxeko, zaila egiten da pixkat aztertzeko, baina badago datu ez dut ekarri, aztu zait ekartzea. Ze beste gauza betu genezake, esan dugu ospitalak, esango nuke medikuak. Zenbat mediko dagoen biztanleko, zenbat erizain dagoen biztanleko. Lan baldintzak. Nola begiratuko genuke hori? Lan orduak, gaur ez dakit badaukaten, desberdintasunerako pentsatu nuen laneko gauzak begiratzen, baina igual urrengo saiorako gogoratu gitezen, zerati badaude, urteko eta biztanleko zenbat lan ordu egiten dian, badago soldata gehiago edo gutxiago herrialde bakotxen soldata bataz bestekoa zenbatekoa den, holako datuak badaude. Igual, hasteko, bloke bat izango zen, osasun azpiegitura, ospitalak, medikuak, erizainak, osasunan zenbat gastatzen den, hori izan liteke bloke bat. Eta beste bloke bat, igual, elikaduran bidetik joan da, jana, edana, ur edangarria, ur potablea, edo ez zenbat jende badun edo ez duen, bizi baldintza orokorrak, esan genezake, jana, edana, argindarra, jendeak argindarra, pixkat, bizi baldintza orokorrak baloratzea, minimo dian gauza horiek, baloratzea, igual, bi bloke horiekin hasiko gea, Haberze ikusten dugu. Hau da, lehenguan ikusi genuna, munduan bizitxaropena, herrialdeko, berriro esango du,
Espainin eta Frantzian, 83 urte, horri biliko gehagu ere, gero Europa mendebaldekoa, bigarren bloke bat, Brasil 75, Txina 77, Marrokos 73, Mexiko 74, hori da, edo Europa ekialdekoak, Polonia 77, orduan hor daukagu bigarren bloke bat, Europa ekialdea, Asiako zati handiena, Hego Amerika praktikamente dana, Magreba dana ere, eta bigarren bloke bat, hemen baino bizitxarpen zeo zer motxago, baina ere oso bizitxarpen txukunak. 75, 77 urteteko bizitxarpen orokorra herrialde baten, hemen oain dela 20-30 urte hori xega nun, txukun dago. Eta gero daude, betikoak, azkenak. Afrika Sahara azpinda, baina han ere ikusten duen asko betu dela. Ja, 60 urtetako bizitxaropenak esaten egia, Nigeria hemen oso kaskar, daude batzuk, Ego Sudan, handagon egoerakin, baina bueno, hori da panorama. Orduan, behiratu izango lehenengo mediku kontu horiek. Nola ze lotura dagon, o ez dagon, bizitxaropenarekin. Orduan, honekin ingo dugu. Hau da, gogoratu, puntu bat, herrialde bat, urte bat. Orduan jarriko txugu, hasiko gea medikuekin, venga. Medikuak jarriko txugu horizontalian, X ardatzean, 1000 biztanleko zenbat mediku dauden. 1000 biztanleko zenbat mediku dauden, eta I ardatzean bizitxaropena, bada hoia. Bueno, hori da panorama. Zenbat, hemen ikusten zute, 2, 4, 6, 8, 1000 biztanleko zenbat mediku dauden. Eta gora behira, 40 urteko bizitxaropena, 60, 80. Lotura handia aldo? Zeo zer, baino. 1000 biztanleko mediku bato birekin nahikua. Itxura, badaude herrialdeak, 1000 biztanleko mediku bato bi bakarrik edukita, kapaz diala bizitxaropena lortzeko, beste herrialde batzuk, 7 mediku edukita ere daukaten bera. Hemen, horlegi, hemen gobek, hau Japon izango da ziurrenik, hoize bera, Japon. 2 mediku terdi, 1000 biztanleko, eta ez da Japon pobria delako edo izango. 2 mediku terdi. Bengo zen, hemen nor da hon. Andorra, herrialde esanguratsuago bat, San Marin, jode. Bera, Grezia. 6 mediku 1000 biztanleko, Japonek baino, bikoitza baino gehiago. Efektu askorik ez. Orduan, zeo zerbait ikusten da, inorrez dagoela hemen, 80 ia 0 mediko edukita, hori ez da posible. Zeo zer, mediku batzu behar dia, batzu. Baina, horlegi hau zein den, Tailandia. 77 urteko bizitxaropena, eta dauzka, 2000 biztanleko mediku bat. Osea, arrasatentzako 10 mediku. Eta horrekin lortzen dute 77 urtetako bizitxaropena. Horrekin bakarrakin. Erizainak, ez dira medikoak bakarrak. Erizainakin, deustako efektu askorik duen o ez duen. Berdintxu. Berdintxu zeo zer gehiago behar da. Behar dia, 4 bat erizain 1000 biztanleko. Behar dia, esan dut. 4-5 erizen 1000 biztanleko edukitan lortu liteke herrialde batek ia 80 urteteko bizitxaropena edukitzea. Hori lortu leike. Beste herrialde batzuk, igual behartuzte 16 erizain, baina badaude herrialde batzuk, 1000 biztanleko 4-5 erizainekin lortzen dutela bizitxaropen oso txukuna. Medikuak alako 2, gutxi gora. Mediku bakotxeko 2 erizain proportzio hortan gutxi gora bera. Bai.
Pentsatzen dut, egia esan, oantxeen nizuke sua sutan jarriko, baina hoi dira OMS-en datuak. Ez da bere izten nahi, OMS-en datua da, 1000 biztanleko, zenbat mediko den, 1000 biztanleko, zenbat erizain dauden. Hoezen behitzea, lehenengo esan duguna, ospitalak. Datua da, zenbat ospitaleko ohe dauden. 1000 biztanleko, zenbat ingresatut egoteko, zenbat ohe dauden. Ondo jarri. Bueno, berdintxu. Bizitxaropen 80 gorakoak lortu litezke, 1000 biztanleko 80 joekin. Beste herrialde batzu bat edo, 1000 biztanleko batxuztenak 16 joe. Baina beste batzuk gaizki esan dut lehen, no? 80 gaizki esan dut, bizitxaropen esan dut. Bi joekin, 1000 biztanleko 2 joekin, orduan. 3 gauza ikusetxo, ospitaloiak, medikuak eta erizainak. Danetan ikusten da, ez dela posible, bizitxaropen oso luze izatea, zeo zer behintzat eduki gabe. Ikusten txuzute gorri hauek danak, ez da posible, baina, bueno, ez da posible, baina badaude herrialdeak. 70 urtetako bizitxaropenera iristen dianak, 0,3. 3000 biztanleko ospitaloe bat edukita. 3000 biztanleko ospitaloe, oza, arrasaten egon da 8 ospitaloe. Proportzio hortan, badaude herrialdeak lortzen juztenak 70 urtetako bizitxaropena. Baina hori baino gehiago ez. Erratio honena duenak hori lortzen du 70 arte. Ja, 80 nahi batxuzu, gutxienez bizpahiru ohe behar dia, 1000 biztanleko. Baina bizpahiru. Ez 16. 16 euki litezke. Baina ez du onura gehigarririk ekartzen bizitxaropen hobeagorako. Medikuak berdin, medikua zeo zer, bihar da. Medikoi gabe, ez dago modu ikan 70 urte baino gehiagoko bizitxaropena edukitzeko. Baina zeo zer hori ikusi dugu, proportzio txiki askoak dira, 1000 biztanleko 2 mediku, orduan bat erizainak 4, orduan. Pentsatzeko ematen duen lehenengo gauza, ni naiz lehenengo harritua datu hauek lehenengo ikusi nituen. Nik badara mazat, 20 urte, jende danari esaten jo, nik ofizioren bateri premio emango banioke munduan medikuntzana dela. Ikusita gaur egun zenbat gauza sendatzen dian, orain dela 20 urte, sendatu zitezkela, pentsatuko egingo ez, eta ze errestasunekin sendatzen dian gaur egun, nik badara mazat 20 urte esaten, ofizioren bat badago, premio emango niogena, medikuntza dela. Datuek ikusita, bueno, gauza on asko izango ditu medikuntzak, baina bizitxaropenan luzamenean ez dirudi faktore kritikoa. Zeo zer behar da, hori da esan dutena, zeo zer bai behar da nahi eta nahi ez, baina hori gehiago jartzeak ez du bizitxaropenan eragin handirik. Minimo bat, baino gehiago jartzeak. Bazen guztuan, bizibaldintza oinarrizkoenak, jana, edana, holako azpiegitura minimoa, bizitzeko azpiegitura minimoa. Janatik hasiko, bueno, oedanetik hasiko. Persona bizileke 40 egun jan gabe, baina ezin du bizi, astebete edan gabe. Janetik hasiko. Hau da, biztanleriaren ze eunekok badukan ur potablea o edangarria. Bueno, indikadorea da ur minimamente edateko modukoa. Hori da indika, ez da ur potabilizatuta. Mozambiken adidez, ura urputzu bat iken danean, bi klasifika teknikoki bereiztu iken da, urputzu irekia da, zulo bat, eta hanbian ura, eta hori da irekia. Eta urputzu bat itxia da, tapa bat egin edo itxia dona, kanpoko zikina bintzat, arabarruro sartuko ez dena, bai? Bueno, hemen indikadora, ur potablen indikadora da gutxinez urputzu itxi bat. Ez da ur potabilizatu bat. Da, ura edaten zuna dela, nometien, itxitako leku batetik ateratzen dena, ez da errekatik, o ez da putzu ireki batetik. Hori da, Nazio Batuen indikadorea. Honek beste panorama behar du. Hau beste gauza hor da. Garbi dago,
ura, zenbat eta biztanleriaren gehiengoak ur edateko moduko txukun xamarra edukitzea, hori bai nahi eta nahiezkoa dela. Eta hor da proportzioa askozaz ere zuzenagoa aurreko hirutan ikusi duguna baino. Hori lortzea, bai da funtsezkoa, jendea gazterik ez hiltzeko, edo jende gutxiago gazte hiltzeko edateko moduko ura edukitzea. Ulertzen da, ez? Leheno ikusten zuten nola, hemen nola iten zuen, baina gero horizontal eskubira. Eta hain berriz, txaka, bere maldan, nola di joan eskubiron. Relazioa askozaz ere zuzenagoa da. Claro, behin egunera iritsi zanen, pues ya está, egunera iritsi zea, baina ikusten dezute, hemen goian ez du inor. Ez da posible, 80 urtetako bizitxaropena, jendian erdiak bakarrik baldin badu ur edangarria. Hori ez dago inor posizio hortan, ez da existitzen hori. Baina, ehuneko ehunak ere ez dizu garantizatzen goikoa, ehuneko ehunan egontzeik igual 60 urtetako bizitxaropena, baina da kondizio beharrezkoa. Igual ez da nahikoa, baina bai beharrezkoa. Jana, urrengoa. Janean, betuko du lehenengo gozea. Hori da. Betuko du gozea. Biztanleriaren ze ehuneko pasatzen duen gozea. Hemen gozea esaten dugunen, gozea egitazko gozea, ez kapritxozko gozea. Jendea benetan gozea pasatzen du. Ez du zertan hiltzorin egon, baina bere eguneroko bizimodua, gaur jaten du, behin bakarri jandu, bihar zera, ez da hilko, baina gozea pasatzen du. Berriro proportzioa zuzena da. Ez da posible herrialde batek bizitxaropen altua izatea, biztanleriaren erdiak ohiko bizimoduan gozea pasatzen bada. Ez du esan nahi hiltzorin dagonik, baina esan nahi du gozea pasatzen du. Leheno bezala, inor gozea pasatzea ez da garantia. Jende guzti asko biziko nahi, baina ikusten dugu ere, herrialde baten bizi littekela jenderen ehuneko 20ak pasa dezakela gozea, eta herrialdeko media, ez du inork ezin dula gozea pasa ere, baina ezin du jende asko izan gozeak da bilena. Ehuneko 10, ehuneko 20 igual, baina hori baino gehiago baldin bada, herrialdeko media dana, behera bultzatzen du realidade horrek. Herrialde hori tira egiten dio behera. Koloreak, enaiz ebetzen, baina gogoratu koloreak, gorri horiek danak, ikusten egin gorri horiek danak, Afrika beltza dira. Sahara azpiko Afrika da. Afrika danetan koloreak berdina dira. Urdinak, Europa mendebaldea eta Estatu Batuak eta. Horlegi gehienak Asiako leku diferenteak. Baina ikusten zute beti gorriak, nun agertzen nahi dian gorriak eta egoera zailak nun agertzen nahi dian. Janan gozetik aparte betu genezake kaloriak. Esan dut kaloriana badagola datua. Kaloriak. Ni harrituta galditu nintzen, nenun pentsatzen nola, hain dela 2 urte edo aurkitu nunean datu, eta hori ere badago. Hau da, eguneko kaloria konsuma. Hau da, herrialde baten, bere biztanle danak bataz beste egunero, zenbat kaloria jaten dituzte. Berriro lotura, zuzena. Zuzena da lotura. Hemen aplanatzen da, baina hemendikan, honeaino, hemendikan, 1500 kaloriatik, 3000 kaloriara arte, zuzena da lotura. Gogoratu beti egiala, herri baten bataz bestekoa, herrialde hortan egongo da jendea gehiago jaten duena, eta egongo da jendea gutxiago jaten duena, bai? Bataz bestekoa zer egia, baina 1500etik 3000era zuzena da lotura. Hau da, herrialde baten jendeak bataz beste 2000 kaloria bakarrik jaten baditu, noi dutia. Bizimodu luzea edukitzeko gehiengoak. Batzuk igual biziko di asko, baina beste jende asko oso umeetan edo gaztetan edo hiltzen nahiko da. Beti hori da gutxi. Gutxi da, doron gorputza domaka, eta ziur asko beste gauza bat pasatzen da. Herrialde baten
jendeak gosea pasatzen duenean, ziur asko da beste gauza asko ere gaizki daude herrialde horretan. Osea, zaila egiten da pentsatzea herrialde bat nun beste bizi baldintza batzuk nahiko txukun dauden eta jendeak gosea pasatzen. Lehenengo gauza jendeak diru pixkatu irabazten duenean lehenengo gauza egiten da jan. Gehiago eta hobeki jan. Hori da, lehenengo gauza egiten dena diru pixkat lortzen den. Herrialde baten benetan jendea 1.500, 2.200 kaloria bakarrik jaten nahi bada, hori konprobatu izango nuke, ziur asko aurkituko dugu herrialde horretan beste gabezia potolo asko ere badaudela. Baina kontua da, hauen arteko lotura oso argia dela. Argindarra, bazen ez da jana edo edana, baina pixkat gaur egun munduan argindarra edukitzea oso gauza basikoa da. Bai, argindarra erabili genezake pobreziaren adierazle bat bezala, osea, leku baten jende asko baldin badu argindarra ez duna, janakin esan duten bezala, pentsatu daiteke beste gauza asko ere faltako diala igual herri hortan. Berriro, lotura planogoa da hemen da planogoa hemen. Bado, zerrake, malda pixkanako, baina ez da olako zuzena. Ez dago inor. Osa, hau da, ze biztanleriaren zeunekok badun argindarra etxian. Osa, hemen da biztanleriaren erdiak. Ez dago inor biztanleriaren erdiak bakarrik argindarra eduki, eta 80 urteko bizitxaropena duenik. Bai, baina lotura, zu herrialde batean bizi itxaropena luzatzea sustatu nahi bazenu, argindar gehiago jartzea, eragin batu gezake, baina janariak askoz gehiago, edanak askoz gehiago, bai, argindarrak baino. Zer ondorio atera genezake baina arte. Zer egiten du herrialde baten jendea luzeago bizitzea beste batean baino. Badakigu, aurkitu, deskubritu dugu. Zer dutzen zaiz? Zer galdera, deskubritu dugu? Zer egiten duen gehiago bizitzea? Zer esan da, mediku zeo zer behar da, baina asko ere ez. Erizaina ospitala zeo zer behar da, baina asko ere ez. Jana bai, behar da, edan ere behar da. Izateko baldintza horiak? Osasununa izateko baldintza horiak? Nik datu hauetatik ateratzen duen ondorio da nola baite? Benetan bizitxaropen bajoa duten herrialdetan, osasungintza kaskarra izan daiteke arazo bat, baina ziurrezko arazo nagusia da bizi baldintza gogorrak. Bizi baldintza minimoak hobetuta, osasungintza askori gabe ere, lortu daiteke jende gehienak bizi luzapen, o bizi itxarpen, luze txukun xamarra izatea. Hortikan ja beste pauso bat emanen, zure herrialdean iritsi zintezkete igual, 65, 70 urtetara. Medikuntza askori gabe, zeo zer pixka bat edukita. Baina, lortzen baldin baduzu, jende gehienak nahiko jana edukitzea, jende gehienak edateko garbia edukitzea, hori lortu liteke. Hortik, ja, iritsi baduzu 67, 69 urtetara, orduan medikuntza pixkat behar da. Ja, ez da nahikoa gehiago jan edo ur garbiago edukitzea. Ja, mediko batzu behar dira, erizen batzu behar dira, ospital batzu behar dira. Hortikan aurrea, ez da. Da, diruakin, bera, hori jarriko dugu, lehen ez dugu zen, gastua, zenbat gastatzen den osasunean, lehen gasten atera zen galdera, zenbat gastatzen dugu osasunean. Health expenditure. Hemen bai, hau bai daukat behiratuta, eta hau da, publiko pribatu dana. Biztanleko gastu osoa. Osasunean herrialde baten biztanleko urtean gastatzen dana. Eta dagoeneko zifra hauek kontutan hartuta daukate herrialde batzutan gauzak merkeago eta bestetan garestiago diala. Hori ja,
Zerk ez du funtzionatu hemen? Zerk ez du funtzionatu? Ez zen lekuan sartu. Ba, bera, hori da. Biztanleko osasunean gastatzen dena, puntu bakoitza gogoratzen dut da, herrialde bat urte jakin batean. Horregatik daude puntu asko. Nei grafikako begiratzea gustatzen zaiz, zergatik hor dira obserbazio puntu asko. Ja, sendoagoa da hortik atera zenezaken ondorioa. Bai, horri igual ikusten nahiko gea, ba, errez ikusten nahiko gea, milaka puntu batzu. Bai, horre errez ikusten nahiko gea, igual 2000, 5000 puntu. Obserbazio puntu asko dira. Ba, bai, lehenengo 200, 300, 400 dolar ekibalenteak, bai, importantea da. Handikan 2000-2500 arte, ba, bueno, handikan laguntzen du, ja ez horren beste, baino laguntzen du. Hortigan, aurrea, bizitxaropenean behintzat, ez. Eta berriro esatu dut, datu beten, printzipioz kontutan hartu da eta dago, ba, mediku baten soldata ez dela berdina Malin eta hemen. Hori ja kontutan hartuta dago printzipioz. Erosahalmen baliokidean kalkulatuta daude dolar horiek. Hori da, ez da dolar egitazko dolarra da, dolar bat herrialde guztitan gauza berdina erosi izango zenukena, diru horrekin. Gu nun gaude? Ba, datu hauek... nola ikusi genukenik hori... Ez, atzeagotik, ez, hemen gehiago dugu. 2000 ezkero behintzat izango dira. 2000-tik honea izango dira. Bera, gauza bat ingo da, hori ikusteko. Gu nun gauden ikusteko. Spain eta France. Baina esan ez, puntu zaharrenak, 2000-tik. 2000-tik 2023-rako datuak dira. Orduan leheno, ikusten nahiko ginen, 4.000 bat puntu. 200 herrialde, 20 urte. Hori da guk gostatzen nahiena. Espainin 5.000, Frantzian 6.000, gu hortxan omatzen ibiliko. 6.000, hor nomatzen ibiliko. Biztanleko eta urteko. Bueno, badaude herrialdeak, lehen ikusi duguna, hori baino, zenbat gutxiago egin. Gure bizitxaropen bertsua daukatenak, horra berriro. Ego Korea, 2015an hori datu zerra bada. Japonen nahi zeguzten nahi, Japon da bizitxaropenan oso datu hona dituen herrialdea, baina oso datu honak ez da bakarrik asko bizi diala. Asko bizi dia, oso gutxi gastatuta, mediko gutxikin, ospital gutxikin. Eta hor dago, ja hori nola begiratu niken nuke, ez daukat garbi nola begiratu izango nuken. Kendu egin dut. Baina susmoa, bizitxaropenean behin oinarrizko egoera gainditutakoan, Japon, non dago? Japan. Japonen ere ja, oin gastatzen, ni buruan, nun gutxio gastatzen aiziala. Txiton, okernean, buruan hori neukan. Gurearen antzera hor da. Hori da munduan pixkat ikusten duguna. Oinarrizkoeneko bizi baldintzak, hori bermatuzkero, lortu lehike jendea, 60 urte bizitzea bataz beste. Oinarrizkoena bermatuzkero.
Hortik gaina, 80 pasatzeko, hor ja behar da, pixka bat gastatu behar da, eta medikuak eta ospitalak eta behar dira. Baina, tope, ikusten dugu, 3.000 dolar ekibalente biztanleko. Gu gastatzen egianan erdila. Gu gastatzen egianan erdilakin, lortu leike, ez teorian, badaude lekuak eta momentuak, lortu dela, gukainako bizitxaropena, gu gastatzen dugun erdiakin, gu dauzkagun medikuen erdiakin, gu dauzkagun erizainen erdiakin. Hau ikusita, beste hausnarketa kuriosoa zera da. Ze diru gutxi behar litzateken gorri hau desagertu arazteko. Munduan inun, ez egoteko herrialderik bizitxaropena 70 urte baino gutxiagokoa duen. Ze mediku gutxi, ze erizain gutxi, ze gastu gutxi, behar dena da, jende gutxinez jateko, nahiko edukitzea eta edateko urgarbia edukitzea eta ez askoz gehiago. Horrekin ja lortu ziteken, herrialde danetan bizitxaropena 70 urte dezente batzuk izatea. Ni lehen ere txarla bat baino gehiagotan aipatu izan dut. Neurri hartu behar geniokela, munduko miseria gorriak bukatzeko, ze gutxi falta zaigun. Gorri horiek, hemen jartzen badut, eta baina bizitxaropenan ikusi duguna. Gorri horiek 1.000 milioi persona dira. Munduan 8.000 milioi bizi dira. Miseria gorren 1.000 daude. 10 gutxo gora bera. Horiek pixka bat jasoko bagenitu, oraindik egon litzazke munduan beste problema asko. Baina ja, miseria gorria esaten dana, bukatuko genuke. Eta osasunen behiratu txugundatu behiratuta ez dirudi, 100 urte bihar, justifikatzen denik 100 urte bihar izateko esatu ez dago milaka milioi bihar dian ikorretu, zeo zer bai, zeo zer behar da, ez dirudi gure iritzmenetik ezinezko den helburu bar denik. Eta ezinezko denik 20-30 urtetan lortzea, ez dut esango 5 urtetan, baina ez 50-100 urte. Ez dirudi horren gauza, erresago dirudi hori lortzea martera joatea bino. Hori lortzea erresago dela dirudi datuei begira, ez intuizioagatik o... Galdera bat, tokidek Indian eta Indian eta Afrika nazioan horako zera da, Indian ez dago egoera koloriak inez, behar moten dago asko zobeto, ez? Bai. Horako aldia da? Ze pasatzen da, hemen India dena kolore baten daukagula, ebrona sonore. Indian bizi da, Afrika da nien baino jende gehiago. Hoinik Mozambikeko beltzai esaten hilenen, txinuak eta iristen aizien Mozambiketan, zu badakizute txinuak gehiago diala Afrikako beltza danak baino gehiago, eta baizea. Zu badakizute indiano deitzen zaie Mozambiken, Indio, Pakistandar, Banglade, indiano deitzen zaie. Zu badakizute indianoak gehiago diala munduko beltza danak baino, eta baizea. Bai, gehiago dia, asko dia. Perdón. Indian pasatzen dena da, horren oso ondila da, eta Indian badago, egongo dira 100 milioi gutxi dut, 200-300 milioi persona. Keniako mailan, ez Afrikako lekurik, ez Sudaneko mailan, baina igual Keniako mailan, baina Indian badaudere, lasai 500 milioi persona, Argentinako mailan, o Boliviako mailan. Orduan, Indiaren barruan, oraindik miseria bado, Indiako herrialden barruan, gaur egon ja proportzio txiki bat. Biztanleriaren laurdena izan litzake. 3 laurdenak ez daude miseria, baina, karo, Indiaren laurden bat, 100 milioi batzu persona dira. Hori da pixkat, ez da India, India, Pakistan, hau Afganistan da, hor, Asia hegoalde, esaten zaion hori dana, Afganistan, Pakistan, India, Bangladesh, zona Nepal, Bhutan, Himalaiatik berako zati guzti hortan, badaude 100 milioi batzu persona Afrikako beltzen, hobetsuenen parea, baina Afrikako maila horren, eta Haitikin pasatzen dena. Haiti dago, Afrika beltzeko maila justu pasata.
baina bakarra da Amerika guztien, bai, Indian eta badago indikan miseria, desagertzeko bide, bueno, Afrikan ere gauzak hobetzen nahi dira, egia esan gauzak txukun egin ezkero, ez dut ikusten zerratik 20-30 urte baino gehiago bihar lirateken miseria gorri horrekin amaitzeko gauzak lan txukun bat egiten bada. Hezkuntzara pasako geha? Kubako estadistikeik ez du merezi begiratzea, ez dago deus sinesteikta. Ez dakizu zer dan egia eta zer dan gezur orduan. Ez du, munduaren ikuspegi bati nahi dezunean, kaso estremoak beti kanpora utzi behar dira. Orduan, ez sekula kontuetan hartu Katar, Kuwait, Macao, Luxemburgo, petroestadoak, fuera. Paraiso fiskalak, fuera. Horiek gabe mundua hobeto ulertzen da. Zergatik, horiek dira oso kaso estremoak, eta orduan egiten dute distorsioa handia egiten dute mundua ulertu nahi baduzu. Eta Kuba, ez da petroestadoa, eta ez da paraiso fiskala, baina da oso kaso xelebrea, eta arazo handia du hori, ez dagoela moduik jakiteko ze sinetsi lehen, eta ze sinetsi ezin dan, da zaila da. Ni ez diot sekula behiratzen Kubako datuei, ez dagoelako jakiteko. Hezkuntzara pasatzen gara? Zerri behiratuko genioke hezkuntzan? Munduko egoera ulertu nahi badeu. Alfabetatzen baina, herrialde baten zeuneko alfabetatuta dago, eta zeuneko ez dakin irakurtzen idazten. Zer gehiago. Zenbat ikasle irakasleko, errati hori. Zer gehiago. Zenbat gastatzen da hezkuntzan. Hemen, osasunan ez bezala ez daukat, ez dut urte darmatza diet, ez dut aurkitu, herrialde baten zenbat gastatzen den hezkuntzan, daukaten bakarra, gobernuak zenbat gastatzen duen hezkuntzan. Osea, ni dakiela ez dago datua gasto publiko eta pribatuaren batura egiten duena. Gasto publikoaren datua bakarra daukegu ikusiko da. Zer gehiago. Vale, zenbat jendek bukatu duen lehenengo hezkuntza, bigarren hezkuntza, hirugarren hezkuntza, bataz beste jendeak zenbat urte eman ditun hezkuntza sisteman. Zenbat urteko eskolaratzea eduki du. Datu horiek denak badaude. Zer gehiago. Eskolan egoteagatik, beratu nola bain neurtu horreko, bueno, zozer ikasten aldu jendiak. Eta hortarako datu txukunen adozkaguna PISA-ren estiloko azterketak, PISA da herrialde aberatsetan egiten dana, baina beste herrialde batzutan ere egiten diantzeko testak, eta badago indikadorea, munduko guzti horiek harmonizatu, ematen diguna, gaztiek ze ezagutza maila lortu duten hezkuntzan. Hori behiratu genezak. Benetan inportako litzaigukena hori izango zen, da leheno bizitxaropena ekibalentza, bai? Jakin egune, jendeak ze ezagutza maila du herri horretan. Horren medioak horretarako lirateke, zenbat irakasle o zenbat ume irakasleko, zenbat urte egiten ditun jendeak eskolan, horiek lirateke, zenbat gastatzen den hezkuntzan, bai, horrek lirateke medioak. Benetan nahi genukena, jendeak zenbateko ezagutza maila lortzen duen. Hasiko gea emaitza horretatik. Ze ikasten duen jendeak. Hau da, PISA eta antzeko beste azterketetan mundu mailan gazteek, hau gazteekin egiten da, 15-16 urteko gazteekin, ze ezagutza maila lortu duten eta herrialde gehienetarako badago datua.
Hau da, ikusten egia, 2015-19 urtetako bataz bestekoa. Aldatu beharko dut eskala. Ondo dut? Bai, eskala aldatu beharko dut, bai. Uste dut 500-era o 600-era o 800-era igual. 200-etik 800-era. Bueno, orduan. Gero ikusko du beste modu batera neurtuta, zertu dela puntutan, zer esan edu 700 puntu, zaila egiten da baloratzen, bai? Baina maila diferenteak ikustuko, gu hemengo gaztiak 501 punto, Txinan pikintxo bat gutxio, Mexikon zeo zer gutxio, Brasilen zeo zer gutxio, Nigerian, eskala aldatuko dugu, jarriko dugu, 300-etik 600-era jarriko dugu eskala, hobetu ikusteko. Dut, minimo 300-etik 600-era. Orain, hobetu ikusten da. Hobetu ikusten da, 600 inguruan urdin orlegi horiek, 300 inguruan gorriak, eta naranja horiak, zeo zer gutxio, 200 inguruan. Hori da pixkat, munduan hezkuntzan panorama, berriro gauza bera. Europa mendebaldea estatu batuak, hemengo hau, gauza ridikualmente txiki hau Australia, oso jende gutxi bizi delago. Hemen goian ere, ikusten ez den irlauek hoxe da Kanada. Oso jende gutxi bizi delago. Eta hemengo gauza hau, marra hau da Rusia. Horretik da importantea mapak horrela ikustea. Zerretik gero, bestela mapan uste dut, Rusia, Kanada, Australia, gu behiratzen nahi personak, ez gara behiratzen nahi kilometro karratuak. Berriro gauza bera, Europa mendebaldea eta estatuatuak eta Australia eta orlegi urdin, Amerika Latinoa, Magreba, Europa ekialdea, igual osasuna baino, diferentzia gehiago dago hezkuntzan, osasunean baino. Eta gero dauzkagu, salbuespenak. Asiako emaitzak, hau Japon da, hau Korea, hau Vietnam. Vietnamek dauzka, munduko emaitzik onentsuenetakoak, baliabideen oso baliabide gutxirekin. Oso baliabide gutxirekin, oso emaitza honak lortzen nahi dira, Vietnamen. Gero ikusko dugu, ze baliabide, baina oso gutxirekin. Hau igual, hobetu ikusten da, beste honekin. Hauxe. Uste dut hau dela. Hau da, egiten dute, lehenoko 300, 400, 500 zenbaki horrekin, egiten dute eskola urte ekibalentea. Hau da, herrialde baten, pasatzen baituzte personak 6 urte eskolan, baina 400 punto bakarrik lortzen baituzte, eta beste herrialde baten, 3 urtekin lortzen dituzte 400 punto, 4 urteko hori iten diote, esaten dute, praktikan da jende hori 3 urte egon balitz bezala. Bai, urte utilak. Jendeak eskolan eman dituen urte utilak. Hori da datu honek adierazten duena. Oain ikusiko dugun honek. Zerrati lehenoko zenbakia interpretatzen zaila egiten da, horrek ze esan nahi du. Oain ikusiko duena, benetan jendeak, hau dara uste dut, berriro koloren eskala aldatu jarko dut. Jarriko dugu bitik, bira. Bera, lautik 10-era.
Dut ikusteko. Oso urdina gala ere. Bostetik hasita. Ongi ikanen ez? Ai, batu beta. Barkatu. Batu beta ikan nahi da. Media. Hori. Orduan hau da, eskolan, jendeak, praktikan, eskolan ematen dituen urte utilak. Benetan urtiak ikasteko dianak. Bueno, gu hemen Europa mendebaldean, 10 bat urtetan gaude. Gara, gaztiei esplikatu eten diet. Arnio unibertsitateko gaztekin egiten dutena, gara, beraiek gazten ematen beti, arraio, nik eskolan 20 urte emango ditut eta kasika ni 2-3 urtekin hasita 23 urtek arte hemen egongo naiz eta nola 10 urte. Garo, media hortan badaolako, ja ez, baina nera mona. Ere badago media horretan. Osa, media horretan daude oraingo gaztiak, baina baita ere gaurrengo jende nagusia ere. Eta gure herrialdetan ere oraindik jende nagusi mordoska dago, eskolatik pasa eta askoz gehiago egin etzuna. 3 urte intzituna, 4 urte intzituna, oraindik jende mordoska dago, horrek iten du media 10 bat urte izatea. Txinan, hemengo media ja. Urte erdiko diferentzia. Baina inkluso Mexiko eta bezalako herritan, urte terdi, gutxiago. Diferentzia badago, baina ez da itzelezko. Bai, zerretik gaizik, Txina esaten nahi da. Zerretik pasada. Eta besteak, Nigeria, Mozambike, zerretik mugitu da. Bale, a ber. Osa, irutxu zizula bajua. Bai, baina behira, 6 urte, eskimen da koloreen eskala nola jarri duan. Bai, txontxon, eskalakin du honek zer ikusia. Arre, hiru hemen, oain ikusiko dugu diferentzia. Zeratik gero, ni 6 jarri nun minimoa, baina eske, badi herrialdeak 4 daudenak. Denak gelditzen aizitzaizkian minimotik hanbera. Oain hobeto ikusten da. Oain, naran jauek dia, 4 urte eta piku, Horlegiak ja 8 urte, Kenia, Marruekosek 6, Argeliak 7, Egiptok 6, Brasilek ia 8, Kolombiak 8 terdi, Rumaniak eta Kolombiak maila berdina dute. Bai. Hori, datutan bende berrez ikusiko dugu, hori da gure hemengo pertzepzioaren beste arazo bat. Latinoamerikak daukan bizi estandarra da Europa ekialdekoa. Bulgaria, Hungria, Rumania, hori daukaten bizi estandarra berdina da, Mexikon, Brasilen, Kolombia. Baina hemendik, Euskaditik, kooperazio egiten dugu Latinoamerikan, baina ez dugu egiten. Elitzeko gokurritu ere ingo, eta Bulgariara goaz proiektu bat egitea, gaina Europar Batasunean egon da. Hori etzeko burutiken pasatzen. Baina Kolombia nola ingo ez dugu, Brasil, Ecuador, Bolivia, oitan klaro egin behar dugula. Baina bizi estandarrekin ez da beste motibo batzuengatik izango da. Baina bizi estandarren arabera, praktikamente oso antzeko egoerak dira. Badude diferentzia batzuk, diruan badago diferentzia, Europa ekialdean dirua gehiago da. Baina, bueno. Bale, ordu? Baina, zer iruditzen zaizu, bajua o altua zer da irritzen dizuna? Gorago? Baina, hori, mapak hortako dira. Mapak dira ikusteko realidadea, zerratik badaude, batzutan espektatiba batzu ditugu, beste batzutan beste espektatiba batzu ditugu, eta bera, hoik, nik uste nuna baino beto daude, gai baten, nik uste nuna baino okerrago daude beste gai batian. Gero, diferentzia historiko-kulturalak ere badaude herrialden artean. Hori, ezkea sartzen nahi egun hauetan, baina esan dut,
renta maila berdinerako, lehen osasunean ikusi txugun grafikotan ere ikusten zenuten, gastu berdinakin herrialde batzuk, 75 urteko bizitxaropena eta bestak 75 urte. Herrialde batzuk, baduzket igual osasun ohitura batzuk, hezkuntza ohitura batzuk, ekonomiko ohitura batzuk, genero ohitura batzuk, lanaren gaia begiratzen badugu une batean, eta begiratzen badugu zenbat emakume egiten duten diru truk lan, diferentzi historiko-kultural oso nabarmenak daude munduko zonalde desberdinen artean. Iristen gara, ikusko du, baina mapak ere, faktore materialak garrantzitsu dira, baina ez dute ehuneko 100 azaltzen. Badago margen bat, herrialde batzuk zergatik edukate ustelkeria gehiago besteak baino, ez da dana faktore materialekin esplikatzen. Zati handi bat bai, baina ez dana. Elikadura, zen herrialdetan kaloria gehiago edo gutxio jaten dian, ohiturak eta ere badute zer ikusia, badute beste faktore batzu ere. Hortarako ere balio du. Gusteko munduko zonalde diferentetan, badaudela. Diferentziak materialek esplikatzen ez dituztenak. Beste nola baiteko diferentziak. Bale. Ze ordu da? Orduan, faktoriak begiratzen saiatuko gea bizkor, xamarra hezkuntzakoak. Lehenengo dituko dugu, zenbat ume irakasleko. Hori da, hemen ere etengabe aipatzen den ratioa, bai? Gelaren tamaina. Gelaren tamaina. Honekin ingo dugu. Orduan, behiratuko dugu, oan nahi ginen bezala ikasturte probetxuzkoak versus zenbat hori da, honea, eta zenbat ume irakasleko. Hau da, lehen hezkuntzan, hemen askoz observazio gutxiago ditugu, herrialde gutxiago, uste dut ez dagoela filtrurik jarrita, hemen ditugu puntu gutxiago ditugu. Lotura badago? Hemen bai. Gero beste zerbait da. Behin 30 ume edo irakasleko, beste modu esango du. Ez dago herrialderik, hezkuntza oso emaitza onak ditunik, irakasleko 30 ume baino gehiago edukitan lehen hezkuntzan. Hori ez da posible. Ezin eduki klase baten 70 ume irakasle batekin, eta pentsatu oso hezkuntza emaitza onak lortuko diren. Baina behin hortxe 30-20 ratio hortara iritsitakoan, hemen ja, emaitza hobeak edo txarragoak, ja beste zerbait da. Ja ez da simplemente irakasle gehiago egota, hor beste zerbait izango da. Baina garbi dago, irakasleko 80 ume edukita gela batian, lehen hezkuntzan ez da hola moduetan. Hola ezin da. Hori baino gehiago behar da. Baina ikusten dezut hemen ere, 30-ekin, 20ekin edo 15ekin, diferentzia handia egon daitekela, irakasle tome kopuru berdinarekin ere, segunta, beste zerbait. Izango da, erakusteko metodoa. Vertikalian da, zenbat probetxuzko urte eskolan. Osa urte ekibalenteak. Dene, leku guztietan, esango genu, 3 urtekin hau badakite danek, 5 urtekin hau badakite, probetxuzko urteak, hori da vertikalean dagona, eta horizontalen dagona, zenbat primarian, lehen hezkuntzan, zenbat ume irakasleko. Orduan, ikusten da, emaitza onak nahi badia, 30 baino gehiago ez dela posible. Eta 20, ondo, 20ekin ja, lortu litezke emaitza oso onak, baina ez du garantizatzen emaitza oso onak lortzea, baina bai da baldintza beharrezko. Ze beste gauza, gastua, esan dugu leheno. Hemen ez daukagu gobernuana bakarrik, eta betu beste bi gauza, hau bezan dute beste bi gauzatxo.
bendin. Ikasleko. Gastua ikasleko. Gastua ikasleko, gobernuaren gastua, berri esaten dut. Hori da, ni bintzat urtea daramatzat bila, eta ez dut aurkitu gasto publiko eta pribatua dana batutzen duen datu. Osasunan ikusten genunaren antzekoa. Hasiera baten gehixo inbertitzeak eragina du, hortik aurrera gehiago gastatzeak, ja ez du eragin. Hoi da esate bezala ez dakit. Kafiari lehenengo azukre kutsaradak efektua du. 7. azukre kutsaradak ja ez du efektu egiten, ja saturatuta dago, azukrekin saturatu. Orduan, diru gehiago, hoi da, hemen, aberastasuna problema batzu dauden, diru gehiago jarriagatik, ja gakoa ez da hori, ez da baliabide falta. Beste zerbait izango da, baina ez da baliabide falta. Eta berriro, lehenoko era, garbi dago, dirua zerbait behintzat gastatu gabe, hori ere ez dela posible. Zerbait bai gastatu behar. Etengabe ikusten nahiko gana da, zerratimen jarri dut gasto, baina guazen jartzea, lehenkoan ingenun bezala, barne produktu gordina, ez hezkuntza gasto bakarrik. Barne produktu gordina. Osasunean ikusten genuenaren nahiko 80.000 arte jarriko du. 80.000. Nahiko ontzekoa da. Lehenengo $20.000 edo biztanleko da, diferentzia guztia markatzen dutenak. Eta jarraitu dezaket, osasuna, hezkuntza, gobernantza, gobernuan ustelkeria, bata bestean atzetik jartzen. Lehenengo $20.000, lehenengo 10.000 kritikoak. 10-etik 20 indikan, efektua daukate. 20-tik gora, deus. Behiratu genezake, lehenko esaten gaur eratera, osasun mentala da, behiratu genezake, deus. 20.000-tik gorako dirua, ni oraindik ez dut aurkitu, bizi baldintza praktikotan, ze efektu du. Ez osasun hobetzen, ez hezkuntza hobetzen, ez gobernantza hobea egiten, ez emakume eta gizon arteko berdintasunian, oraindik ez dut aurkitu. Indiken badaramatzat 3 urte bilatu, indiken bila jarraitzen dut, eta egun ematen deskubritzen duen, 20.000-tik gorako diru horrek, zertarako balioten, enaiz aurkitzen nahi. Hori da, baina aisialdi gehiago bai, baina jotan ansiedade eta depresioak berdin. Orduan, konsumoa, baina ondo esantzu, konsumoa bai, konsumoa da igotzen jarraitzen duena. Konsumoa, baina bizi baldintz, nik oraindik ez dut aurkitu. Eta 2006 dut, oraindik ez dut aurkitu. Beste bi gauza, hezkuntzakin lotuta, ez di atera, baina bi gauza aipatuko dut. Hezkuntza emaitzetan efektu edukiko duten bi gauza. Zematumek lan egiten duten, eta zeman neskatia orduan gelditzen dira. Oso litekena da, nik hipotesi dezaket horrek, eragin bat edukiko duela herrialdearen hezkuntza maila bataz bestekoa. Beti mundu aztertzerakoan gogoratu dugu gure errealitatetik ateratzen. Badaude gauzak gu hain pentsatu egiten ez ditugunak, ur garbi edukitzea edo neskatiak orduan gelditzea, baina eske mundua zabala da. Ze izentzun honek, bari honek. Baina ez dut batuko, variableak ze izentzun. Txomixet, hemen bilatuko dut, hemen aurkitu dut errexo. Hemen aurkitu dut errexo, baina azkenetakoak sartu nituen, hemen nengo da, bukara nengo da. Adolescent birth rate. Hoi da, zenbatumen jaio dian 10 adolescenteekin.
Vale, hau da, 10 eta 14 urte bitarteko amekin, zenbat ume jaio da. Bueno, garbido, neskatila mordoxatxo bat baldin badago umeak eukitzen nahi dena 14 urtekin, 12 urtekin, herrialde hezkuntza mediak ezin du altua izan. Egongo dira batzu asko ikasten dutenak, baina egongo dira beste asko oso goiz eskola uzten nahi dianak. Zerret, bentsatu hori gertatzen herrialde baten eskola utzi duna ez da haurdun gelditu dena bakarrik da, kontestu sozial orokor bat dago, eta ziur asko ume asko dira goiz eskola uzten nahi dianak. Hori bai izango da faktore bat, herrialdeko media oso bajutik pixkat jaso nahi badezu, bigilatzeko o lantzeko gai bat hori izango da, ziurrenik. Bai. Hemen, adolescent, bale, hemen eskalan problema, gainera, bestian nondik norazio joan eskala, bazerotik, gehienak 10 bitarte, bazerotik 10 bitarte, eskala, zerotik, bueno, kasu honetan gorrilla izango da ona, kasu honetan. Gorrilla izango da ona. Zer pasatzen da hemen? Gorrilla ona, 10 oso altua da, 10ekin gutxi daude. Kasu honetan koloriak alderantziz daude, Gorrilla da ona, bueno, ona, guk baloratzen dugu ona dela, eta urdina txarra dela. Hori daukagu. Mozambiken 6, variablean definizioa da, bale. Adin hortako 1000 neskatilan arten, 6 ume eduki dute, bai, 10 eta 14 urte bitarteko 1000 neskatilan arten 6 ume eduki dute. Ikusten dugu hori ere, ezkiala itzaitan nahi 1,50 olako da ustez, 1000tik 6. Esaten nahi, gaur egun munduan oso gutxituta dago hori. Inkluso hartzen badut, 10-14 hartu berren, 15-19, uste dut 15-19 dela, ondo oroitzen badut, 15-19, jartzen badut, bai, 15-19, media, eskalan kontua. Dana urdina du, oza, danak oso bete egin dugu. Zerotia gaizki dauken egin. Lehenengoa bestian ingo dugu, eskala ondo ikusteko. Hemen ingo dugu. Hau jarri, hau kendo. Hemen ja, karo, ja, 100 piko bada, karo, ja, 19 urtera arte da, hemen ja, edade legala da, ja, gazte, baino, eta kolore gartzen batzugu, izango da berdina, leku berdinetan aterako dira, hor ez da, sorpresarik ez da izango. Hemen ja, ama gaztiak, baina, bueno, ja ez dira umiak. Berriro, gorrilla da gutxi diala, ume edukitzen nahi dianak.
eguneraino jartzen badugu, eta urdina dia dezente edukitzen nahi dira. Zuk Mozambiken, hiriburutik kanpota, zuk ez duzu aurkitzen, praktikan, 18 urteko neska ikumeik ez duenik ez dago. Kendu umea eduki, gurasoekin aparkatu, kasu egonenan, eta berak ikasten jarraitu. Eta nobilua bilatu nahi dunen, familia bisitatzera da hau da nera anaia. Anaia una hostia anaia. Amonakin utzizun zure umia da. Baina, garo, beste lehu aleztu, gizona lortu dut, esaten du anaia dela, aman umia dela. Eta gero, amak dauka seme zarna 24, eta resulta, badula beste semea 2 urtekua. Ja. Hoi da, biloba, amana. Bale, hori bat, eta bestea, bai, eta lanana. Lanana bakarrik, esaten egin gineana, lanana betxuko genula. Gaztiak lanian, ba, igual ez dut aurkitu, ez dut gogoratzen hain, horrek... Bai, oso ondo. Ba, ez dut aurkitzen hain. Share of Children, venga. Venga. Modu honetan ingo du. Zenbat ume, haidian lanean, egia esan, limitea oso bajua da, Astian 5 ordu edo, ja esaten dute umeak lanika dela. Osa, ez pentsatu hemen dauden denak diala umeak lanera dedikatuak. Hau, ez dut gotzen UNESCO edo munduaren lanaren erakundeak zeinek neurtzen duen, eta limitea hemen kontatzeko bajua da. Da, dirutruk zeo zer behintzat lanitea. Ez du esan nahi ume hauek lanera puntu gutxi da. Hau, hilo ona izango da. Hilo izango, baina berdin. Umen, nahiz eta ordu gutxi izan, umen laurdena, ari baldin bada, hemen dia, 10 eta 15 urte bitarteko umiak edo. Ez, 5 eta 17, 5-etik 17. Lanian nahi baldin badia, hezkuntzan emaitza orokor altuak ere ez daude. Hurrengo saiorako zalantzaren bat edo gauza bat gehiago investigatzeko gelditzen zaizue? Zuek, labur, ze konklusio nagusi, gaurko saiotikan? Nik esan gabe, zuek ze konklusio atera zute, batera atera badezute. Hortintza gutxienekoak izateko, hortik gora dukuzena, ez daukela zerek ikusi dutirik, gure bizitzako begitxo hartzeko. Batez. Jende gehiago hiltzen du miseriak mediku faltak baino. Askoz jende gehiago. Besterik? Vale. Urrengorako, nahi bazute beheratuko du, oso jende gutxi hiltzen da munduan gerrakin. Proportzioan, munduan urtero zenbat jende hiltzen dan, bai? Gerra kausa oso txikia. Da, beste, terrorismoa eta bezala, sona handia du, baina praktikan terrorismotik hiltzen den jende munduan. Osa, zuek pentsatu munduan urtero munduan, hilko dia, 8.000 milioi gea, munduan urtero hilko dia, 100 milioi persona, hilko dia urtero munduan. Horietatik urtero hiltzen dienak, igual izango da, 200.000 persona, gerrak hilditunak mundu guztien urte batian. Ukrainian eta Rusian eta 4 urteko gerran hil, Ukrainian 100.000 persona hildia. Ez da hori baino gaino hil. Eta munduan urtero, munduan hilko dia, esan dena, 1 milioi, esan dut, 8.000, bai, 1 milioi persona hilko dia munduan urtero. Horrek ez du.
herrialde jakin batean bai eduki dezake. Herrialde batean, lehengo aurreko txandan goatzen badezute, Frantziako kurban, bi gerra mundialak ikusten dira, baino brutal. Ehundalako zuloa. Lehenengoan eta bigarrenean. Espainikoan gerra zibila eta posgerra ikusten dira ere. Herrialde batean, hor bai, eduki dezake, zulo handi egin dezake. Beste ondorioren bat, ja bukatzeko. Joango zarete pentsatzen, eta 15 egun barru ingo dugu beste saioa. Bale?